Kaixo, gu Aizea, Oian, Jon Marin eta ni gara, eta txintxalien barruko aurkezpena aurkeztuko dizugu. Aurkibidea, lehenengo antolamendua, gero proiektuaren azalpena, gero euskara, agurra eta mateko proiektua. Antolamendua. Gure taldeko bakoitzaren paperak hauek izan dira. Jon argazkilaria, Oian idazkaria, Aizea koordinatzailea eta Irati ibilbidearen inguruko jakingarria bilatzen dituela. Proiektuaren azalpenak. Txangora irakasle batzuekin joan ginen eta Zarauben maila bisitatu genuen. Euskera eta matematika ikasgaiekin zerikusia duten lanak egin ditugu eta euskeran ibilbidea nola egiteko jarraibideak emango dizkiegu orain zuei, eta gero matematika Zarauben mailako neurriak hartu genituen. Euskaran hiru atal aurkeztuko dizkizuegu. Jarraibidea, denbora eta ibilbidearen bideoa. Jarraibideak. Lehenik, Zaraube ikastetxea gure ibilbidearen hasierako puntua izango da. Ondoren, Amurran Etxebarriaga kalean kokatuta dagoen bigarren hezkuntzako eta batxilergoko lanbide heziketarako institutoa da. Ateratzen garenean ezkerrera joan behar gara aldapan gora. DBH taberna, gure eskuinean pasatuz gero, lehenengo geltokira ilegatuko gara. Amurra izoria, eurrezko zeinean ikusko dugu. Aldapa maitxo dugunean eta eskuinean dagoen bidetik abiratuko gara. 5 minutu eta goizatuko. Ondoren, bigarren geltokira ilegatzeko bide horretatik ikastetxe handi bat ikusiko dugu eta da Arezketa ikastetxea. Arezketa 1977 urtean sortu zen eta ara ailegatzen garenean Espaloitik aterako gara eta gure aurrean daukagun ibilbidea jarraituko dugu. Arezketa ikastolatik aurrera egingo dugu eta Angulo baserritik abiatuko gara. Lanbide abandonatu bat ikusterakoan geldituko gara eta eskuinean dagoen ibilbidetik aldapan gora egingo dugu. Amurrean dagoen energia berriztagarrien parke tematikoa da. Arezketamendi pasatuz gero, errepidean bultzatuko dugu kontu handiz eta aurrera egingo dugu ezkerrean dugun ibilbide estu batetik. 6. Ibilbide horretatik gure ezkerrean errepidea ikus daiteke. Basabide estu bat da eta zuhaitzen beteta dago. Amaieran zuhaitzak amaitzen dira eta errepidea berriro gurutzatu beharko dugu. 7. Baserri zahar bat gure eskuinean ikusiko dugu eta ezkerrean daukagun errepidea kontuz handiarekin gurutzatuko dugu eta gure aurrean Zarauben mailako atea ikusiko dugu eta han amaituko dugu gure ibilbidea. 2. Denbora. Lehenengoa. Zaraubendik Arezketa ikastolara. 5 minutu eta 20 segundo. 2. Arezketa ikastolatik lantegi abandonaturaino. 3 minutu eta 15 segundo. 3. Lantegi abandonatutatik Arezketamendiraino. 9 minutu eta 26 segundo. 4. Arezketamenditik Zarauben mailaraino 5 minutu eta 6 segundo. Guztira, Zaraubetik Zarauben mailaraino 23 minutu eta 7 segundu igaro dira. Eta egon ginen denbora gura, gehi Zaraube ikastetxera gozatzeko denbora 42 minutu segundu gelditzen. Ibilbide horren distantzia 2,8 kilometrokoa da eta 111 metroko altuera da. Orain, ibilbidearen bideo bat jarriko dizugu.
Hau gure ibilbidearen bideoa da, eta da, pues, nola joan ginen Sarobe mailara. Pizkak azkar doa, baina da ikusteko zuen mauka batetik. Eskerrik asko, espero dugu